Beste zer baino lehen gaur jakin dugu, beste gazte bat hil dela Zaballako espetxean, urte hasi zenetik laugarrena salaketak jakitera eman duenez, espetxe politika oraindik transferitzeke dago, EAen eta Estatu Espainiarretik kudeatzen da, nola egin dakioke gizarteak aurre halako egoera bati? Espetxe politika egia da transferitu gabeko eskumena dela eta gurea denez bueltatu beharko litzateken zerbait da edozein kasutan guk uste dugu politika maila desberdina bat egin behar dela, moduak eta sistema guztia aldatu inbarra dagoela, ez dela gizarteratzeko jendeak ez daudela eginak espetxeak eta espetxeai erabateko buelta bat eman behar zaiola, hori da EH Bilduren planteamentua, ez da zigor bat bezala planteatu behar den zerbait, baizik eta pertsonak berriro gizarteratzeko bidean jarri behar duen politika bat behar dugula. Gaurkotasunarekin jarraitu atzo ezagutu genituen langabezia eta sari buruzko datuak. Estatu mailan gora egin du langabetu kopuruak 50.000 gorako lehen hiruhileko datuekin edo datuei erreparatuta. Baina gaindegiaren datuen arabera Euskal Herrian osotasunean behera egin du epe berean langabetu kopuruak. Langabezia eta pentsioak ari dira izaten kanpainako gai nagusietako bat, zentzu horretan zeintzu dira EH Bildutik dituzuen proposamenak. Bai, pentsiotako gaia eskerrak gainera kanpainaren erdian kokatu da, zentro-zentroan kokatu da, eta hori da gainera zor diegun zerbait pentsionistei. Egindako lana eta egiten ari diren lana, etengabeko lan hori eredugarria da, eta poztekoa da, ze azken finean ez dira ari beraien gatik lanean bakarrik, baizik eta nik uste denon gizarte osoaren mesederako ari direla eta batez ere datozen belaunaldierako, ez? Orduan, alde horretatik belaunaldi berezi bada, trebatu dana eta borroka batean bizi izan dana bere bizitza osoan, ikusi duena beraiek eskuratutako hainbat lorpen momentu honetan arriskuan daudela eta pentsioetakoa bat izan daiteke eta benetan txalotzekoa da beraien jarrera. Pentsioa bai, erdigunean dago eta kanpainan pilpilean egonda. Gure planteamentu da pentsioak bizi duina bermatzeko hainako kopuru bat izan behar dutela, soldata kopuru bat, eta gugea bakarrak 1.080 euroko soldata minimo hori jartzen dutenak, pensio minimoa eta 14 pagatan, ez? Beste batzuk, planteatzen dute ere kopuru berdina, baina tranpa txiki bat egiten ari dira, ze 12 pagetan banatutako kopuruak litzateke eta hori azkenean 9.000 euroko pentsioa izango litzateke. Hori pentsioi dagokienean, aipatu dugun beste gaia langabeziaren egoera izan da? Bai. Egia da, Eustaten datu horiek ez direla intxarrak Euskal Herriaren egoerari begiratzen badiogu, baino hor falta den aldagaia da nolako enpleguak dauzkagunez. Hemen egoera da prekarizatutako sektoreak daudela, emakumena batez ere hor dago eta gazteena ere. Gazteek gaur egun daukaten aukeren artean da edo langabezia edo prekarizatutako lan bat edo kanpora joatean. Gure ustez benetako arazo larria da hau gazteena, azken finean hemen prestatutako gazteak kanpora joaten dira, ondo dago esperientzia berriak eta eskarmentu berriak nolabait horietaz jabetzeko, baina gero gizarteak ez dira eskaintzen ere horrelako ez dakite zerbait erakargarria bueltatu dezaten ez, eta bueltatze horretan datza egin beharreko plangintzak eta formulak bilatu behar dira nahi eta nahi ez. Eta bestela deskapitalizatzen ari gara, herri hau gaztediari gabe ez dago ezarreta. Arlo sozioekonomikoaz gain, legebiltzaldi honetara begira ze proposamen edo iniziatiba azpimarratuko zenituzke EH Bildutik Madrilgo Kongresurako? Emakumeen gaia, indarkeria matxistaren gaian neurriak bultzatuko ditugu, orain arte egin den bezala, ze hainbat gauza ere aurreko legegintzaldian egin dira. Emakumeen indarkeria matxista ezabatzeko eta kentzeko egoera larri honetatik, ataka larri honetatik ateratzeko beharrezkoak dira implementatzea hainbat neurri, bai hezkuntzan arlo guztietan, bai lanean ere, lan merkatuan ere,
emakumen gaiari heldu behar zaio hor ere dagoen bretxa salarial horrei buelta emateko, eta gero noski legezko gauzak eta horiek zuzenian ere handik eratu behar dira, lege aldaketa bat behar da, nahi eta nahi ez, gaur egun dauden legeak babesten duten nolabait biktima sortu duen hori eta biktima bi aldiz biktima bezala aurkezten du, eta hori da agian argigarriena, La Manadako sententziak agerian utzi du ze egoeretan bizi garain, eta besteak beste ere beharrezko da ere formazioa ematea hainbat esparrutan, gizarte guztiaren esparrutan, bai hezkuntzan, baita ere judikaturan ere, eta kontra ageri den hainbat epaile errekusatzeko eskubidea ere babestu behar da eta bermatu behar da. Bilduk bi ordezkari izan ditu azken legegintzaldian Madrilen, inkesten arabera gutxi gorabehera inguru horretan, agian goraxeago ibilditeke oraingoan. Zertan igarri da Bilduren presentzia Madrilen azken 4 urte hauetan? Zer eragin izan du? Eragin handia izan du, egia da, bi bakarrik izan diala eta egindako lanari esker ekimen asko eman direla 3 urte hauetan zehar. Hemendik Euskal Herritik jende asko joan da, kolektibo asko joan dira laguntza eskatzera, eta guztiekin elkarlan bat eraman da. Eta, lehengoan gallego batek aberri egunan, Iruñan egindako aberri egunan esan zituen hitzak ere adierazgarriak dira, ze inor kasorik egiten ez zietenean Bildukoak antzeuden eta benetan eskertu egin zuen egindako lana ez. Eta gero, naiz eta 2 pertsona bakarrik egon kongresuan, ez dakit, hainbeste gustatzen zaien beste alderdiei zenbat iniziatiba parlamentarioak eta horrela aurkeztu dituzten, nik ikusi nuen Korreo Espainolek, beraz ez da Bilduren ondoan egon daiteken medio batek eta horrelako ranking bat argitaratu zuen, eta izugarrizko lana horretan oinarritzen balin badeu zer den egindako lan parlamentarioa, beste alderdiek baino askoz gehiago egina dute, eta azken ostiraletako itun famoso horietan ikusi denez ere erabaki horrak izan dira, eta hainbat gauza aurrera emateko erabaki horrak izan dira. Ze azken finean, Bilduk jarraituko du lehen egin den bezalaxe, gizartearen baldintzak hobetzeko dauden gai guztietan horren alde joko du, eta horrela egin du, eta lan bikaina egin dute Oskar Matute eta Marian Betilarrengoitiak Madrilen. Hauteskunde hauen ondoren gainera lehen aldiz, Eskerra Republikanarekin parlamentu talde bateratua osatuko duzue. Kanpainan eta aurre kanpainan askotan errepikatu da, horrek askoz erabakiorrago egingo duela Bildu asteartean legegintzaldi honetan. Bai, horrela izango delako, asko izango garelako, esan nahi dut hemendik Euskal Herritik Bildu bezala goaz, baino behin Madrilen elkartu ingo gea eta plantamentuak amankomunak izango dira, hainbat gai nuklearrak direnetan, eta nik dudarik ez daukat, eta erabaki horrak izango garela, ze seguraski matematika kontua da, eta ikusi behar dira ze emaitzak dauden, baino beharrezkoak izango garela, bai, uste dut horrela izango dela, ez. Hauteskunde hauek gainera gure ustez bereziak dira, ataka batean gaude, eskuinari freno bat izan behar dugu nahi eta nahi ez, arresi bat altxatu behar dugu, eskuina ez iristeko boterera, eta baita ere gureak diren eta gure eskubideak bermatuko dituzten hainbat neurri bultzarazteko, eta noski autodeterminazioaren aldeko pausoak ematen hasteko legegintzaldia dau, dudik gabe. Gero xago ipatuko ditugu orain mahai gainean jarri dituzun bi gai horiek, bai eskuinaren igoera hori, eta baita autodeterminazio eskubide edo autogobernuaren garapen hori, baina aipatu duzu asko izango zaretela, horregatik izango zaretela erabaki horragoak, ez dago arrisku bat, zentzu batean, Eskerrak 13 bat, 15 bat, diputatu lortuta, eta Bilduk 2-3 izan da, puntu bat arte talde parlamentari horretan Eskerrak fagozitatzeko Bildu, ez dago arrisku hori? Ez zait iruditzen. Nik uste dut errezek ere azterketa berdina egin duela, guk egin duenaren antzekoa,
eta kontzientzia hartu dula ze momentu komplikatuan bizi garen eta ze momentu erabaki horran bizi garen. Orduan, akordio bat daukagu, gutxienezko akordio bat, oso sinplea da, baina era berean oso esanguratsua da. Eta hor, herri bakoitzaren mesedetarako haituko gera, bai beraiek eta bai guk. Noski, zenbait gai nuklearretan dira eta Kataluniari ondo datorkiona gai horietan Euskal Herriari ere ondo etorriko zaio, ez da, hau bai dela batuketa bat indarrak biltzeko eta herriek bezala aurrera egiteko. Azken aldian asko aipatu den gai bat da hau, Euskal Herritar independentista ezkertiar batek zergatik bozkatu beharko luke, Estatu Espainiarreko hauteskundetan nola gainditzen da kontraesan hori baldin eta kontraesantzat hartzen baldin bada? Bueno, egia da, Madril gelditzen zaigula pixka bat hotz, arroz eta urruti, ez? Eta urruti xamar, egia da. Eta horrelako, ez dakit, desafekzio bat edo egon daitekela. Nik esango nieke, persona hoiei, momentu batzuk badirela, historian zehar ataka bezala bizitzen direnak eta horrela dianak, eta gaur egun orain arteko gauza guztiak, defendatu ditugun gauza guztiak eta lorpen guztiak orain ez baditugu defendatzen eta orain ez baditugu abia puntu bat bezala hori hartu eta aurrera egiten, ez dut esango gureak jai daukala, baina nahiko egoera kritikoan jarriko gerela, ez. Arrazoiak asko daude, momentu historiko batean gaudela esan dezakegu, lehen aipatu dugun eskuineko indar horrei frenoa eman behar zaio, eta hori bada arrazoi bat, eta beste bada denbora gure kontra doala, eta Euskal Herriak aurrera egin behar du, ze ez badugu aurrera egiten atzera joango gara, eta nik uste bi arrazoi horiek sinpleak izan da ere nahitaezkoak direla, momentu honetan ulertzeko pausa bat aurrera eman behar dela eta guztion bozkak balore berezia dutela eta batez ere EH Bilduri ematen zaion bozka hori determinante izango dela. Eskuinari aurre egin behar zaiola aipatu duzu, horrek praktikan esan nahi du, babesa eman behar zaiola PSOE eta Podemosen arteko akordio batetik erator daitekeen gobernu bati, ia ziur behintzat oraingoz inkestek diotenaren arabera. Boto horren truke, zer eskatuko luke edo zer exigituko luke EH Bilduk? Bai, gure ez da izango, egia da, dauden aukeren artean, noski eskuinekoak alboratzen ditugu erabat, baina baita ere Ciudadanosekin paktoa edo ituna eduki dezaken gobernu bat ere, horrei ere ez esango diogu eta hor oso garbiak izan gara. Eta, aprobetxatzen dut esateko guk esaten duguna egiten dugula eta alderantziz eta beste batzuek ikusiko dugu momentua iristen denean zer gertatuko denez. Bai, Euskal Herriaren mesedetarako eta Euskal Herritarren interesetarako PSOEren gobernu bat litzateke eta beste indar aurrerakoiekin osatutako gobernu bat. Azken finak guk nahi duguna da baldintzatzea gobernu hori eta horren truke edo gure botuen truke mai gainean jarriko ditugu hainbat akordio erabakitzeko eskubidearen bidean pausoak ematea, presoen gaia ere jorratzea eta soluzio bat ematea, ze sinplea da legea betetzea besterik ez da behar momentu honetan pauso bat ematen hasteko eta ez orain arte egindan bezala. Eta gero hainbat baldintza sozialak eta ekonomikoak eta lan baldintzak ere bide horretatik markatzea, ez? Hori izango litzateke. Ez dugu dana eskatuko hasieratik, baina bai gauza minimo batzuk eta txeke zuririk ez da izango gure aldetik. Hau da, zerbait behar eta beharrezkoak izango bagera, trukean zerbait emango dute eta emango diote herri honen mesedetarako eta herritar guztion onerako, ez. Txeke zuririk ez aipatu duzu, azken zentsura mozio honetan, zentsura mozioa babestu zuen EH Bilduk eta azken hilabeteotan Sánchezen gobernuak presoak aipatu dituzu, presoen aferan egin dituenak edo eskumenen aferan egin dituenak edo ikusita, txeke zuria ez bazen oso eraginkorra ez da izan egindako eskakizun multzoa edo? Eskakizunak diozu presoen gaian, adibidez? Presoen gaian eta eskumenen gaian eta... Baina politika horrela da, esan nahi dute
gu jarraituko dugu planteamentuak eta zilegizkoak diren planteamentu guzti horiek eramaten aurrera, eta momentu bat iritsiko da momentua, seguru nago, eta pentsatzen dut legegintzaldi honetan konpondu behar direlako hainbat gaia eta presoena urgentziazko gaia delako, nire ustez, gauza horietan ere pausoak emango direla eta urratsak emango direla, beti ezezkoan ezingo dute egon, eta gure laguntzaz baliatu beharko ditugu ere, gauza hauek aurrera ateratzea. Arabara begira jarriko gara orain, bertan gerta daitekeena, bereziki garrantzitsua izan baitaiteke EH Bildurentzat, hortxe dago azken eserleku hori PP EH Bilduren artean dantzan, nora eroriko, Maroto Kongresuan eserlekurik gabe uzteko aukeran izan daiteke EH Bildu? Bai, eta horren aldeko apustua egiten dut nik. Pinedo edo Maroto edo Pinedo horretan kokatu da, eta horrela da, lehen ere lortu genuen Maroto kentzea Gasteiztik, eta hori bai ere izan zela PNV-ren mesedetan, baino herriaren mesedetan izan zen. Nik ikusten da gainera Gasteizen eta Araba osoan nola dagoen egoera, eta nik uste dut Pinedok aterako duela. Eskainua, eskua zutan jarriko nuke, baietz horrela gertatuko dela. Eta ona litzateke, noski baietz. Nafarroan, Bel Pozuetaren hautagaitzak lagundu dezake sona handiago ematen beste presentzia bat lortzen, eserlekua lortzeko? Bai, noski baietz. Eta lagunduko luke gainera ere simbolikoki garrantzia handiko gaia da. Altsasu simbolikoki gauza asko esan nahi ditu, ez da Altsasu bakarrik, herri honetan gertatzen diren hainbat eta hainbat justiziaren simbolo bat bezala, ikur bat bezala hartzen dugu ja, eta uste dut horretarako ere gainera emakume oso sendoa da eta oso ondo egingo duela Madrilen. Azken orduko sorpresarik ezean behintzat, legegintzaldi honetan, pasa beharko luke Kongreso Espainiarretik, Gasteizko Legebiltzarrak onartutako, autogobernu ponentziak onartutako, proposamen hori artikulatu ondoren, alegia estatutu berriak pasa beharko luke Madrilgo Kongresutik. Hortik azkenengoan gertatu zena ikusita, Ibarretxe Planarekin gertatu zena ikusita, ze espero dezake EH Bildu bozkatzen duen norbaitek Kongresuan, EH Bilduren aldetik, proposamen hau Kongresura iritsi eta ia ziur Kongresuak atzera botatzen duenean. Bale, nik ez dakite desioa den edo zer momentuan plantatzen dudan hau ez, baina egia da, eta PNV, EH Bilduren eskutik doa, Gasteizko Parlamentuan gai honetan, baita ere Podemos egin batean, nik uste dut bultzatu egin behar dugula. Bultzada hori gurea dala eta bultzada horri esker lortuko dugula mugiaraztea. Hau da, hemen dagoen arrisku handienetako bada, bai PSOE Madrilen, bai PNV hemen eta bere jarreretan, mantentzea lortutako oreka horretan, ez? Eta, arriskatu nahi ez izatea. Horrek ekartzen diguna da atzerapen batetara, eta nahi eta nahi ez nik uste dut bultzada hori eman behar dugula, eta espero dut benetan bide hori jarraitu ahal izatea. Hauteskunde kanpainetan entzun ditut PNVko ordezkari batzuk, eta gaia ateratzen danean beti esan dute baietz, hor badutela bide bat irekita eta jarraitzeko asmoa dutela. Akonpasatu inbardia bi gaiak, hemen akordio bat lortu behar dugu, guztion artean ahalik eta zabalena eta Madrilera eraman behar dugu. Hori legegintzaldi honetan ez dakit bukatuko den, erabat bukatuko den eta eramango dugun Madrileraino, baina behintzat lehendabiziko pausoak eman inbarko dira bai. Legegintzaldi hasierako gai nagusietako bat Kataluniakoa izango da, orain uda ondorengo buelta horretarako espero da preso politiko kataluniarren epaiketaren sententzia. Eskerrarekin parlamentu talde bateratuan egongo zaretela kondutan izan da, zein izango da EH Bildutik mantenduko duzuen jarrera Kataluniako aferen? Beti mantendu izan dugun jarrera, ez? Errespetua sortzaiola herriak emandako hitzari, eta hori dago muinean eta funtsean, ez? Gai honetako funtsean. Erabakitze eskubidea ezin da horrela zigortu, eta bestalde batetik
orain epaitzen ari direnak, Madrilen epaitzen ari diren guzti horiek kontutan eduki behar dugu, egin zutena izan zela bozkatu. Bozkatu nahi hori izan dela zigortua dagoena eta kartzelakin zigortzen ari dena, ez? Azken finean, igandean egin behar duguna egiteagatik, bozkatzeagatik, ez? Ariketa demokratiko bada, Estatu Espainola agerian da demokratizatu inbar dela, eta ez dela Estatu demokratiko bat, eta Euskal Herria ere demokratizatu inbar dugu. Beraz, demokratizazio bide horretan, RC-ek eta EH Bilduk eramango dugun planteamentua berdina izango da, ze gure motivazioa berdina da gai honetan. Amaitu horretik, ze mezu helarazi nahiko zenik gure ikuslei? Igande honetan, hau ez dela nola nahiko edo beste batzutan bizi izan dugun egun elektoral bat, ez dela ohikoa. Gure herria ataka batean dagola, 40 urte ondoren eta aurreko belaunaldiek egindako lan eskergari esker, hainbat gauza eta hainbat gauzetan aurrera pausoak lortu ditugula eta gauza asko eta errealitate asko lortu diala lan horren ekimenez, hezkuntza mailan, euskara mailan, komunikabideen mailan, eta guzti hori dagoela arriskuan momentu honetan. Horregatikan, horren aurrian harresi bat altxatzeko, Euskal Herria Bilduren botua benetan erabaki horra izango delako, beharrezkoa delako. Esaten ari gara asko izango gerala, baina esango nik gehiago izan behar dugula, ez? Oraingo erronka honetan. Herri honek merezi duelako, azken finean, hemengo gazteek merezi dutelako, aurreko belaunaldiek merezi dutelako aurrera pausoak ematea, eta datozen belaunaldiei ere zor diegulako. Eta bi kolektiboa aipatzearren, emakumeen eskubideak eta pensionisten eskubideak defendatu beharko ditugulako, ze guztion defentsan aritu garelako hori egiten dugun bitartean.